Zenbat urte dituzue? 6. Bale, 5 eta 6. Bueno, hasiko gera Egape ikastolanekin. Egape ikastola. Egape ikastola. Euskaraz jolasten. Euskaraz jolasten. Berriro. Egape ikastola. Egape ikastola. Euskaraz jolasten. Euskaraz jolasten. Bueno, oso ondo. Orain abestuko dugu saltoka, saltoka. Saltoka, saltoka, nabilik gustora. Salto eta salto Bat sartu arte, aia, sartu dadila aia eta Piloteklarekin. Salto eta salto bat irten arte, eman buelta eta irten gaitez. Oso ondo. Orain abestuko dugu. Oiuarena. Ez, honek eta honek. Honek eta honek. Honek partez behiak zituzten. Honek honi zer esan. Gonbidatzeko hau eta hau. Gonbidatzailea hau eta hau. Ara non diren 24. Oso ondo, eta bukatzeko ikusi makusi. Ikusi makusi, zer ikusi. Ikusten, ikusten, ikusten. Zenbat diran, hamar diran, zenbat diran ikusi. Oiluak akarixetan, oilarrari ikasten. Txakurtxua josten eta arratoitxua labretan. Txindurrixa garixetan, kakalardua laxetan. Eperran abotzan idisa dantzan, astoa tambolin jotzen. Honen erdixan dago zorrixa barrez itxotzen. Zenbat diran, hamar diran, zenbat diran ikusi. Oiluak akarixetan, oilarrari ikasten. Txakurtxua josten eta arratoitxua labretan. Txindurrixa garixetan, kakalardua laxetan. Eperran abotza idisa dantzan, astoa tambolin jotzen. Honen erdixan dago zorrixa barrez itxotzen.